comparte con los tuyos lo más grande de Telepizza, los Family Days. Solo los días 13 y 14, tus pizzas familiares a 5 euros. Aprovéchate. Telepizza, el secreto está en la masa. Bueno, baina zentzu horretatik errez daukeu, ez? Gu partidoa igual prestatu dio, ez? Azkenien, oraindik ez dabe konpondu biharrekua, baina gu domekarako prestatu igare. Gero, astian zihar, oraingoz ez dago ezebe konponduta, baina astian zihar, imaginatot, zeo zer konponduko ala, oberta mirakatuko ala, baina ikusiko, ez? Baina oraingoz domekara begira. Ez dakitz. Azkenien, hor da, ez bada jolasten argi dau, akordio batera ez dila heldu, azkenien gu bai, azkenien kontrasana da, baina azkenien bai ulertu duzu kluben egoeria, baina gu bai jokala izan aldetik bai, ulertzen dugu, ez? Eta ointxe euren esku da akordio batera heltzia, eta imaginetako danok gure una partidua domeka jolastia da, ez? Azkenien ez egoteko ligatzerapenik, dana bere lekura o uste dugu lekura bueltatzeko, eta normalidade eta naturaltasun onreaz jarraitzeko, ez? Oso arraro etxen jatori, baina oingoz muten dago negoziaketan dabitzela, eta hori ointxe bertan ez da gure esku, ez? Gure esku bakarra domekako prestatzea da. Bai, noski, azkenien, urtia bai izan dela bi partido faltan, bai izan da gora beratxua, ez dugu lortu aurrek urtetako regulartasun hori, beste helburu batzun gaitxik burrukan jarri duzkuna azkenengo bi urtietan, baina, usteot ekipuak urtian zier aurrek urtetako jokua eta momentu honako sonak eukiditxula, ez? Argi dago, goixan gure bozu egon, eta helburu garrantzitsuen gaitxik gure bozu burrukatu, regulartasun hori, isa liga guztixan ziar jarraitzu biozu, mantendu biozu, eta hori aurten, tamales ez dugu lortu, ez? Argi dago bi partido gatzen dira, ustot azkenengo 3-4 partiduak ikusten zala esaukula SB jokuen ekipoa gaurpegi mundau, kanpo futbol importantientan emaitzonak eta aurpegi oso nahi mundau, eta gure helburua azkenengo bi partidutan berdin. Espero domekan hori ez ikustia. Domekan hori ikusten bot izango zen realak ez daulako partidu hon batin. Imaginetat gu partidona jolasten bau posifango dela etxera. Argi da, urte guztiko, elaborazioa hartzen bozu kontutan, azkenean temporada, holan hartu bidie, ez dela izan aurreko urtetako denboraldiona. Eta ekipo honei hori exigidu izan jako, eta igual ez dau bete zentzu horretatik espektatibo horreik. Baina oraingoz usteot ekipoak lehen ezautzuten moduen, momentu askotan gozia baukela, momentu askotan eakutzia gola, eta gure helburua azkenengo bi partiduetan, eta aurreko urtiei begira, oso baikorra gara, ez? Ondo ikusten dut, azkenien, netako bai urte nahiko gora beratxua izan da zentzu horretan, gora bera asko ukiditxut, ez dut lesino asko ukiditxut, eta gainera momentu ezberdinetan, asko kosto jatela berrio puntua hartzia. Azkenengo bosi partidua jolasten nabil, posi nau nire buruaz, oso importantian netako liga holan bukatzia, konfiantzaz jolasten eta sentsazio honekin, eta apurba, ikustuzun moduan nire egoera ekipuan eskuti doi, ez? Bixak eskuti doiz. Ez, ni usteot azkenien normala da, eurak eurela nahitxia, eta normala da gure lan eitxia. Azkenengo bi partiduak alik eta hobetuenin, alik eta gixen jolastu, alik eta puntu gixen lortu, eta alik eta sentsazio honekin oporretan fan, ez? Ez que hemen ez dau partido bat, hemen aurreko astian injosuna astuta dauko jendiak, eta holan izan bida, azkenien astero 3 puntu ez jokuan, eta astero da asterketa bat, eta ni bintzat kanpo fula urtetan azenean holan ikuste dut, ez? Ja, uste dut hori barneatuta daukogula, normaltasunez sartzen dugu, eta holan izan bida bai, ez? Azkenien exigentzia gonbia, lehoko maila bada, eta reala moduko talde batek holako exigentzia uki bidau. Eta asterketa, partidu hauek, bai izango die, baina ez dut uste beste partiduen zeo zer arraba izango denik, danak asterketa die, zentzurretan.